Grabatzen ari garen unean goizeko ordu batetatik minutu bat igaro den honetan, Lasok eta Iztuetak Peña eta Albisuren aurka Eibarko astelena pilotalekuan jokatu duten binakako txapelketa nagusiko final erdietako ligaiskako bigarren jardunaldiko bigarren norgehiagokaren analisi egingo dugu. Gogoratuko dugu, Lasok eta Iztuetak irabazi dutela, 22-16 emaitzarekin, favorito ziren Tolosarra eta Bizkarretarra, eta honen bestez, finalerako ate guztiak zabalik utzi dituzte gaurko garaipen honen ostean. Gogoratuko dugu, bi bikote hauek aurreko jardunaldian galtzaile izan zirela, batetik Lasok eta Iztuetak Artola eta Mari Ezkurrenaren aurka 22 eta 14 galdu zuten Bilboko Bizkaia pilotalekuan, Peñak eta Albisuk berriz Ezkurdia eta Rezustaren aurka Gasteizko hogeta pilotalekuan 22 eta 16 galdu zuten. Bigarren jardunaldia irabazleentzat bai, baina batez ere galtzaileentzat funtsezkoa izan ohi da, eta gaurkoan funtsezkoa Laso eta Iztuetan zen izan ere, atzo Artolak eta Mari Ezkurrenak galdu egin zutenez, gaurkoan derrigortuta zeuden partida irabaztera, eta halaxe egin dute. Partida hasiera oso berdindua izan da, denetik izan du hasierak, tentsioa nabaria zen, eta galdera ikur nagusia Martxel Iztueta zen noski. Orain artean txapelketa handia egina zen Tolosarra, aipatu dugu, bideoz bideo, jardunaldi, maila harrigarrian aritu dela Tolosarra, nork esan behar zion, 20 urterekin horrelako mailan arituko zela eta binakako txapelketa nagusiko final bat limurtzen arituko zela Martxel Iztuetari, horretantxerako bidean dago une honetan eta aukera handiekin, gainera gauzak diren bezala esan behar baitira, eta partida hasiera oso berdindua izan da, batez ere Martxel ikusi du hasiera horretan lotu xamarri, pare bat pilota garbi galdu ditu, horrez gain kolpea etzion beste partida batzuetan tira izan dion bezain libre tiratzen, eta hori noski tentsioaren kontuak ere izaten dira, baina bi aurrelariak naiz eta pilota batzuk galdu dituzten, oso inspiratuta ikusi ditugu, errematean arrisku handia duten bi pilotari dira, Laso eta Peña. Jorander Peñak hasieratik bere estrategia garbi erakutsi du, saketikan batez ere, oso azpitik sakatzen zuen Martxel Iztuetari pilota zaila usteko, eta horrez gain Unai Lasok ere airez sakeari erantzutea ekiditeko, eta egin batean arrisku hori ekartzeak bai Lasori eta bai Peñari ondorioak ekarri dizkie, biek oker espaldima naiz falta bana egin dute, eta hori noski ez da askotan ona izaten. 10 eta 7 aurreratu dira hor Peña eta Albisu, Peña une batean sekulako inspirazio erakutsi du, Jonander Albisu ere partida erregularra egiten ari zen, naiz eta pilotaren bat edo beste galdu duen hasieran, baina batez ere Jonander Peñak zenolako erremateak egin dituen bai txokoan bai zabalean oso gustagarriak, eta horrez gain asko jokatzen ari zen, eta Iztueta eta Laso ikeragarri behartzen. 12 eta 9 iritsi dira lehen etenaldira, eta hori une kritikoa zen Laso eta Iztuetarentzat, izan ere batez ere Martxel Iztuetak derrigorri irabazi beharreko partida zen, 12 eta 9 galtzen, jokoaren dinamika egin batean ere urdinena zen, naiz eta aldea etzen oso handia, eta bigarren zati hori funtsezkoa zen, eta nola erantzun dion une erabakigarriari Martxel Iztuetak. Ikeragarria izan da, benetan, halako zerbait aspaldian ikusi gabe ginela esango nuke, halako tentsioko partida batean nola atera dituen baba geltzetik Martxel Iztuetak, jartzen zizaizkion pilota guztiak gozatu egin ditu, Jonander Albisu nabarmen dominatu du bigarren zati horretan, eta horren ondorioz pixkanaka tantoak egiten joan dira, Peña eta Albisu urduritzen ere hasi dira, 13 eta 12 aurreratu dira, hor Unairi ere abagune ugari etorri zaizkio aurreko kuadroetan eta baliatu ditu, eta gainera Martxel Iztuetak errebotean ez du pilotarik sartu, baina Jonander Albisuri, pentsa defentsa handia duen atzelari bati, zenolako tantoak egin dizkion. Goiko arlauzak bilatuz, goiko arlauzak ekidinez, benetan sekulako bigarren zatia jokatu du Martxelek, eta ondorioz 18 eta 14 ipini dira aurretik, eta hor da Peñak eta Albisuk ere pilota garbi xamarra galdu dituzte, nekearen kontuak mentalki ere
Laso iztu eta hain ongi jokatzen hastean nik uste erasan diela, pixkanaka gorriek harrapatu egin dituzte, eta ez da erreakziorik izan hortikan aurrera, 21 eta 16 jarri dira aurretik, eta azkenerako 22 eta 16 amaitu da partida, esan partida erra izan da, lehen da biziko momentutik, ze partida jokatu duten, benetan ikusgarria, eta batez ere esan bezala Martxel Iztuetak bigarren zatian egin duen lana oso aipagarria. Honen bestez, une honetan txapelketa oso irekia dago, dena da posible, denek dituzte finalerako aukerak, noski Peña eta Albizu irabaztera derrigortuta daude, bai edo bai irabazi behar dute noski, punturi gabe baitira, eta Ezkurdiak eta Resustak berriz irabazten baldin badute, irabaztea nahikoa dute, jada finalean lirake, baina esan bezala dena irekita, edo zer gerta daiteke, eta gaurkoan Martxel Iztuetak Unai Lasok ere partida handia egin du, Peñak ere lehen da biziko zatia, baina bigarrenean gehiegi oparitu dute Jon Ander biek, eta txapelketa honetan gertatu zaienaren zantzu bat edo laburpen bat izan da bigarren zati hori, eta Martxel Iztuetaren benetan apartekoa izan da gaurkoan. Hauxe beraz esan beharreko, aurrengoan gehiago izango zuen, bitatan ongi izan agur.